Faltan izan dugu, edo bota izan dugu Durangon, epe ertain luzerako plangintza bat, ez? Larre epe motzera indien eben politika, kudeaketa politikak, eta uste dugu ikusita, ez? Hemetik aurrea dekogun erronga, hau da, etorkizuneko Durango diseinatzen hasi behar garela, ez? Ikusita, trenen lurperaketa, errealitate bat bihurtuko dela hurrengo legegintzaldian, eta beharrezko dien arau subsidiarioen plan orokorraren berrazterketa ere egin behar dela, hasi bigara politika estrategiko batzuk aztertzen eta planteatzen, ez? Eta politiko estrategikoak dudabarik guretzako momentu honetan, eta ikusita zenolako egoera dagoen Durangon, eta ikusita Durango hori barruruntz egin behar dira, egondan hazkuntza ereduri, kanpurnoz Durangon ezinezkoa da, inun guretzako momentu honetan jasangarritasun ikuspuntu batetik, baina Durangon gutxiago ikusita gure mugak nun dauzen, lurzoruen mugat, barruruntz, kohesionatzen Durango hasi bigara, eta estrategikoa di hor etxe bizitza politika, baina epe ertain luzera, eta ez gaur arte egindan bezalaz, momentu konkretu batzuetan, epe motxera erabaki batzuk hartuz, jakinik zenbat pertsona dozen etxe zain, zenbat ze adineko edien, ze diru sarrerekin, eta jakiteko lan zenbat egin aldugu zen alokairuan, zenbat egin aldugu zen jabetzan. Bestalde batetik ere funtsezkoa da merkataritza guretzako, etorkizuneko zerbitzu hiri horretan, Durango bihurtu behar da, zerbitzu hiri horretan, merkataritza ezinbestekoa da, eta beharrezko edi beste zerbitzu batzuk ekartzea, osasun arloan, hezkuntza arloen, erakarri behar dugu, herri erakargarri bat egin behar dugu hoientzako, eta horretarako plangintza zehatzak egin behar die, mugikortasuna ere estrategikoa da, herri honetan, oinezkoentzako egin behar den herri eroso horretan, eta bizikletaren garraio edo bizikleta garraio bide bezala bultzatuz, horbe ekimen edo ekintza eta erabaki konkretu batzuk hartu behar dira, eta hori plangintza bat egin behar da, eta hori horretan, estrategia horretan edo plangintza horretan ezinbestekoa izango da ere herritarren parte hartzea. Dinamika parte hartzaile jarri behar die behintzat hiri plangintzan eta horre kontuak erabakitzerako orduan. Momentu honetan, erabaki oso garrantzitsuak hartzen ari gara, oso foru murritzetan, eta uste hori zabaldu behar dela. Azken finean politika lehentasunen asunto bada, eta behintzat lehentasunak ezartzerako orduan. Herritarren babesa edo oniritzia baldin badekogu, edo gutxienez iritzia, badakigu asmatzen ari garela, edo behintzat herritarren babesa dekogula.